Kinoterapia da zaldiaren bitartez egiten den terapia bat. 3 printzipiotan oinarritzen da. Lehenengo eta behin zaldiak duen berotasuna, 38 gradu inguru, eta hori aprobetxatuz, ligamentoak eta muskulatura relajatzen dugu. Bigarren bat, zaldiak emititzen dituen impultsoak. Da impulso horien bitartez eragiten da, deitzen dana estimulazio neuromuskularra. Hemen dauden gehienak izaten dira paralisi zerebral daukaten pertsonak, badago sindrome de Down daukatenak, edo beste miopatiak, gaixotasun psikologikoak, edo elbarritasun psikikoak bai Parkinson, bai esklerosis multiple, eta bar. Erabiltzen ditut, bai pilotak, bai uztaiak, jolasak, edo ipuinak, eta horrekin, estimulazioa, eta gero beste ariketa bat. Nahi ateko garun paralisisa, ezta? Da orduen terapia desberdinek probetan gabiz, da terapia desberdinek topetan, ezta? Ze medikuntza orokorretik irtetzen basa, bainok ez dutzu zebe kontetan, da inoz ez dakizu zer aldozun egin edo zerrez. Gero, nahiak adibidez esteko buruko kontrola eta esteuko. Berak ez da kontrolatzen burue, ez gorputxe, ezta? Da orduen hemen zaldizen dabilenetik askoz bebeto dabil. Gero guk igerri bai bizti eta askoz bebeto fijetan dauela begira die.